Bueno, hementxe aurkitzen gara, bertze behin, bizikleta eskutan izanta, kasu honetan Pirineotara hurbildu gara, zehazki Izabara, Erronkariko bailaran gaude, hemen klasiko bat duguna Izabatik San Martingo Harrirako portua, errepideko portua dugu Antzinetik, uste dut 26 kilometroko portua dela Izabatik goraino, nahiko gogorra, lehendabiziko kategoriako portua, hasi que hartuko dugu xoabe-xoabe, mantxo-mantxo, eta erran bezala, beti egin duzuen bezala, hor egon nerekin, eta ikusiko duzue, aber, lortuko dudan edo ez. Hasi que, venga, guazen. Bueno, Aitor, egunon, lehenbizko gauza eskerrik asko nerekin hemen elkartzeagatikan, azalduko dugu Iruñan gelditu gara, naiz eta zu, guain aurkeztuko duzu zure burua, baina naiz eta zu Izabakoa zaren, okerrez banago, Izabako zinegotzea ere bai, baina hemen Iruñan gelditu gara. Bai, hemen lan egiten dut, hemen bizi naiz, eta alere, Izabako izanik, Izabako zinegotzi naiz, eta, bueno, Hori erran duzu, erran dugu Izabakoa, ikusten duzunagatikan txirrindulari jantzia nago, momentu honetan bizikleta ez dute hemen, zeren erran dugun bezala Iruñan gelditu gara, kasu honetan gaur Izaban dut etapa bat Izabako bizikletarekin zerikusia dituen ibilbideak egiteko, eta zer hobe, eta zurekin hemen elkarrekin egotea, eta zuk esplikatzeko ere bai, ze aukera izaten aldugun, turismo aldetik edo ze aukera dagoen bizikletarekin Izaban edo Erronkariko bailaran ibiltzeko. Bueno, oso aukera zabala, eskaintzen digu bizikleta batek Erronkari bailaran, ezta? Burgitik hasi eta, San Martingo Harriraino, bazkago kilometro asko, baina ere, nolabait hori izango litzateke gure bizkarrezurra, ezta? Baina gero, eskubitara joan gaitezke Garderuntz, horre Matamatxoseko mendatea igotzera, eta hor pixkatan sora begira jartzen geha, edo bestela Uztarro zera bidean ere, Zaraitzu bailarekin konektatzen gaituen Lazako mendatea, edo bestela Zuriz aldetik ere, pixka Lintza inguru horretara. Laua den edo lautadan ezer oso gutxi daukagu, baina gero mendatetxoak eta aukera asko ditugu hori errepidean, eta gero menditik, azken aldian markatu egin diren bideekin eta horrela, Larra Belagoako jendearekin, hor pizkat lankidetzan, oso zirkuito polita eta BTT-en ibiltzeko ere aukera zabala. Ikusten dut aukera dagoela, jorratuko dugu pixko bat xehetasunez horreri buruz. Goazen kokatzea pixko bat Izaba, erran dugu Erronkariko bailaran aurkitzen den herritako bat dela, Pirineotan gaude. Zuk hobeki jakingo duzu, esplikatzen pixko bat, hor mendiz inguratua gaude edo mendian barrena sartua gaude, ez? Izan ere, historikoki Izaba ezaguna izan baldin bada, da nolabaiteko, ezagit Pirinioen atean, Euskal Herriko Pirinioen atea dalako, ezta? Izan daiteke eta mendizale asko izan ditugu gurean, baina egia da, urteak pasa hala eta bizikletak ere indarra ere hartu duela, eta aukera asko dauzkagula, Ezkaurre mendia hor inguruan daukagu, Izaba ondoan, hor pixkat zelatan daukagu beti, eta hortik gora, belagoan zabaltzen zaigu mundu ikusgarri horretara helgaitezke. Neri ilusio handia egiten dit egia erran, ni mendizalea naiz, aparte, ikusten den bezala bizikletan ere bai praktikatu dut, bizikletan ere bai, baina batez ere Erronkariko bailara erranduzun bezala Pirineotako batea, ni mendizalea izatez, Erronkari Izaba bisitatu dut, gustokoa dut, han egotea eta badakitez leku polita den eta ze aukera, baina erranduzu aukera daukagun hor errepidez bizikletarekin ibiltzeko, aipatu duzu San Martingo Harria, portu hori saiatuko garela gaur bide hori egiten, badakigu neguan gaudela, ikusiko dugu errepideak uzten digun goraino igotzen eta nire fisikoak ere bai, baina gutxi gora bera, ze ezaugarri izaten aldu adibidez Izabatik ateita San Martingo Harriraino zenbat distantzia duen, portu gogorra da...
Portu gogorra da, esango dugu, ze askotan inguruan dauzkagun beste batzuekin alderatuta, esan dezakegu Larrau, Larrainetik igotzen den hori, hain gogorra da, gero San Martingo Harrira goazena, esatezu, ez da gogorra, baina lehenengo mailako, Espainiko itzulia bertan bukatu denean, lehenengo mailako mendate bezala, izendatu dute, Ebenepulek bertan irabazitu duela 2 urte, eta lehenengo mailakoa zen. Zer nolakoa da, Isabatik aterata, 26 kilometro dauzkagu gailurreraino, nolabait esateko, eta lehenengo 12ak, badira, ordeka izango genuke, eta hor ja, Matadiaiatik gora, orduan ja, Juan Pitora bide hartzen dugunean, bertan ja gogortzen hartzen da. Euneko 7-8ko bataz bestea dauka denbora guztin lehenengo 6 kilometroetan, eta ondoren, jada, garai batean hor, ikusiko duzue gainera nola botata dagoen militarren aterpea, hortik ja pixkat, mantxuago edo portzentaia jeisten dira pixka bat, eta eramaten gaitu aterpe mendizaren aterperaino, eta gero Larrabelagoarun, Zelferial, eta gero oso zonalde polita da hortik aurrera, Eraitzeko lepotik aurrera eginda, hor larran sartzen zea eta ikusgarria da. Gaur ikusiko duzu gainera baldin bazoazte, neguan izan da, oso polita da, elurra daukazu, eguraldi polita baldin daukazu ebintzat, aukera izango zuen sekulako paisaia ikusteko. Hori, aipatu duzu elurra, ez? Neguan gaude eta badakigu igual olako, zonalde batean, inguru horrelako batean, Pirineotan gaudenez, turismoa batez ere, bai neguan ikusi dezakegu igual eskiatzailean turismoa dagola, udaran ere mendizaletasuna eta gero ere bai familia arteko turismoa dagola, baina zerraten alduzu adibidez txirrindularitzarekin zerikusia duen turismoa. Isaban badago, antzematen duzue hori hazkunde bat dagola horretan? Bai, azken urteetan, duela, esan behar da lehenik eta behin, duela 30 urte, hasi zen Larrau martxa zikloturista egiten. Aurten, hain zuzen ere, irailean, lehenengo asteburuan izango dugu 30. edizioa. Duela 30 urte, hasi zen horrelako ekimen zikloturista horrekin, pixkanaka indarra hartu du. Baina egia da, azken urteetan izan degula turraren amaiera ere oso gertu izan dugu, gero Espainiko itzulia bitan, aurten ere bai, ez? Hor bukatuko da Larrabelagoan, eta nolabaiteko oi hartzuna hartu du, eta horrelako ekimen handiek nolabait fokoa zure gain hartzen dutenean, ematen diotere ikusgarritasuna. Eta orduan, egia da, azken aldian ikusten ditugula. Udan bai, udaberrian ere, baina aurten adibidez, ezakit harritzeko da, niretzako bai izan da, urtarrilean, abenduan ikusi izan dugula jendea ere, bizikletan, ez jende pila bat, garai honetan eguan gehiago eskiatzera edo mendira dator jendea, baina egia da, goraino tapatuta eta nahiz eta hotza egin, baina jendeak ere, oraindik ere mantentzen duela bizikletan igotzeko. Egia da, neguan, adibidez, San Martingo Harrira igotzen bazara, errepideak ikusten baizu, ikuskizun aparte. Bai, ez? Saiatuko gara gaur, nire bizikleta ez daukat elektrikoa, nire motorra hemen bihotzean dago, hasi que saiatuko naiz igotze duten. Izabako udaletxeak edo apostu egiten du olako turismo jasangarria, txirrindularitzako turismoa bultzatzeko edo? Hasieratik adibidez lehenago aipatu dugu Larrau martxarena, udalaren ekimen bat izan zen 30 urte. Eta orduan urtero, orduz geroztik, bultzatzen joan gara, ezta? Nolabaiteko, egun bateko kontua da, baina argi daukagu, bai udaletik eta baita gurean Isaban lan egiten duten elkarteetatik, horlako egun bateko ekimenek ondoren urtean zehar uzten dizkigutela ere bisitariak, ezta? Ez da, Larra baitera datozna bakarrik irailean datoz, egun horretan ez. Gero jendea entrenatzera etortzen da, paisaia ikusten du, eta orduan, nolabaiteko apustua bai dagoela alde horretatik, eta gero, kolaborazioa egin behar denean Larrabelagoako jendearekin, behar dutenerako adibidez, orain markatu dituzten bide horien artean, eta markatzeko, garbitzeko edo dena delakorako, egia zen apustua bai dago garbi guraldetik. Aipatu dugu Larrau izaten aldela hor, Izabak izaten alduen ekitaldi, txirrindularekin zerikusia daukan ekitaldi, guatzen pixko bat, esplikatu ze distantzia du, ze ibilbide egiten den, ze igotzen den, zergatikan dauka erakargarritasun hori? Egiten dituen ibilbideagatik, ezta?
Izabatik atera eta Izaban bertan bukatzen da. Eta orduan igotzen dituen mendateak dira San Martingo harria, ondoren jada iparralden hor Isarbeko mendia, oso ez ezaguna dena, baina oso gogorra ere badela. Eta hortik gero jeisten geha Larraineruz, eta Larraineko gaina igotzen dugu. Oso gogorra ere, eta azkenekoz ja, Uztarrozera bidean gaudenean, hor Lazako direla 4 kilometro, errexak, baina 153 kilometro dira orotara, pentsa momentu horretan, 120tik gora kilometro dara matzazula, eta 4 kilometro horiek mortiroloa balitz bezala iruditzen zaizkizula. Eta orduan hori ibilbide luzea, baina ere, bigarren, ibilbide motzago bat edo eskaintzen du, 1 kilometrokoa, eta izango litzateke ibilbide bera, baina Isarbeko mendatea egin gabe. Eta aurten lehen da bizikoz, Larra Belagoako jendeak antolatu behar du bigarren urtez, eta lehen da bizikoz, 3. ibilbide bat egingo dute, izango dela San Martingo harrira igo, eta jeitsi. Bentsat, aukera gehiago, kilometro edo egiteko ituraz daukan jendearentzako, oso aukera polita, alternatiba polita. Suposatze dut horrek ere bai, bisitariak ekarriko ditula pila bat Izabara, eta horrek ere bai, Izabako ekonomia ere bai, bertako komertzioentzako ere lagungarri izango dela, eta gero zuk erran duzuna, horrelako gauza bat ez dela hor egun bateko gauza gelditzen, horri azkenean kanpoko jendeak ikusten aldu ze eskualde polita de, mendia gustatzen bat zai eta hori, eta gero errepikatzen aldute, gero etortzen dira ere bai, urte guztian zehar, ez? Hoi da, nik uste hori dela filosofia egia da, egunean bertan, asteburuan bertan, pentsa 900.000 pertsonak parte hartzen badute, herria jendez lepo daukagula, ez da, baina, eta agian jende asko da, ez, Izaba bezalako herri txiki batentzako, baina egia da horrek gero, ekartzen duela jendea urtean zehar, eta nik uste hori dela defendatzen dugun filosofia, eta ziur gaude, horrelako azkenean hor daukaguna paisaia da. Paisaia, izan oinez, izan bizikletakin, edo nahi duzun bezala, baina paisaia da. Orduan, ibilbidea eskaintzen diozunean, ematen dutenean buelta, gero, ostras, niri askotan gertatzen zait, hortik jungarenean bizikletakin edo mendilasterketetara, gero itzuli izan naiz oporretara, orduan badakil lehenengo pertsonan, horlako gauzetan parte hartzeak, gero eramaten zaituela oporretan edo horlakoetara tokiak bizitzen. Aipatu duzu ere bai, mendi oinez ibiltzearena hor ere bai, Izabak erakargarritasuna dauka, badakit ere bai mendi lasterketa antolatzen dela ere bai, nahiko famatua dena ere bai, baina adibidez, mendi bizikletarentzako aukerarik ere ematen du Izabak, badago ibiltzeko aukera dago, markatua daude edo ez dago, hori nola dago egoera hori? Duela urte batzuk, bizpahiru urte dira, Larra Belagoatik, Larra Belagoa eski eta mendi zentrotik, sortu zutela, etorri ziren proiektu batekin, nolabaiteko BTT zentru bat egiteko. Eta orduan, oain jada, ez tegitzen badiren zehazki, baina 10-15 ibilbide artean markatuta daude ez bakarrik Izaban, baizik eta Bailara osoan. Bidangozetik hasita, hor badaude hainbat ibilbide, eta gero Bailara osotik badaude. Eta orduan egia da, dagoela izugarri ondo prestatua, azkenean orain uda negu garaian nolabait itxita dago, ez da toki askotan elurra, orain neguan ere ez zuaitzak erortzen dira, eta baina orain berehala hasiko dira jada, behin elurra albo batera utzita, berriz ere garbitzen, eta udaberrirako izango ditugu berriz ere, eta egia da, jende asko ikusi izan dugula. Antolatu izan dituzte ere iaz probak, enduro jetxierak eta horrelakoak, eta ikusgarriak eta beste aukera bat ematen digugula. Eta kudeaketa hori, badago talde bat sortu dena hori auzolanean egiten den gauza bat da, udaletxeak antolatutako zerbait da, edo hor enpresa bat sartu da, edo hori nola kudeatzen da? Kasu horretan, Larra Belagoa eski zentrutik nolabait sortu zen, eta orduan beraiek dira, beti ere Bailarako ez bakarrik Izabako udalekin, baizik eta Bailarako erakundeekin, pixka koordinazioan, ezta? Baina egia da, ohitura handia dagoela laguntzeko, ezta? Auzolanean bideak garbitzeko, izan ere, badago adibidez Kurruskla kultura elkartea, beraien eskutik hasi ginela, pixkanaka bide batzuk garbitzen, eta orain ere, ez da bizikleta kontua, baina oinez ibiltzeko sekulako sare handia daukagu eta dozenaka kilometro dauzkagu Izaban eta Bailara osoan markatuta. Orduan, batzuk eta besteon artean ikuste oso polita sortu. Bisitariek adibidez, non ikusi aldute informazio hori, turismo bulegoan, web orrialde bat dago,
edo non ikusten alda informazio hori, badago nonbaitin? Bueno, bizikletan ibiltzeko hor izaba.es webgunean badauzkagu bai bizikletan, baita bai bizikletan errepidetik, baita informazio emateko eta baita ere klik eginda hor dagoen esteka batean, larra belagoak dituen bideo horiek guztiak ikusteko aukera izateko ez da. Behintzat online izan da, larra belagoako webgunean ere aukera dago eta interneten hortxe dago. Ze ongi, egia da, gozada bat da, pertsonalki erraten dizut, horlako eskualde batera izabara hurbiltzea Erronkariko bailara da, zeren urtaro guztietan aukera emate dizu gauza pila bat egiteko eta zuk erran duzun bezala herri txiki bat da eta xarma dauka. Eta iruditzen zait, ongi montatuta dagoen zerbait da, eta guain ikusiko dugu, ni gai izango naizen biziketan egiteko hori, eta ja, bukatzeko, Aitor, zuk biziketakin ze lotura duzu, txikitatik izan dugun bezala denak, edo jarraitzen duzu, edo nola? Ni bizikletara eraman ninduen bereziki Miguel Indurainek. Ni bere garaian, bere lehenengo turra irabazi baldin bazun igande batean, astelenean, goratzen dut txikitan, aita ama, nahi dut bizikleta bat, eta hortik hasi nintzen bizikletan, egia da azken urteetan gehiago ibili naizela mendian, mendi lasterketetan eta bar, baina beti lagunekin bereziki udan eta bar, neguan, ez nahi zateratzen. Baina, udan, gustuko dut, bizikleta errepidekoa. Mendi bizikletan ez nahi ibili, eta uste ja, ez naizela montatuko, ze uste dut teknika behar dezula, azkenean, nahiago dut bide horietatik, malkartxoetatik eta korrika edo oinezkun. Baina oso gauza polita da bereziki horlako inguruetan gurean eta beste toki askotan, Pirinioan edo beste edozein. Bueno, Aitor, nire partetikan eskerrik asko eman dizkiazun informazio guztiagatikan, ikusten da aukera pila bat ematen duela izabak biziketan ibiltzeko. Ez dakit, ja hitza zuri emango dizut zerbait ere aipatu nahi balin baduzu, zerbait antzi balin bazaizu, aldarrikapen bat balin baduzu, emango dizut aukera bat guain errateko eta bertzerik gabe, aldarrikatu baino gonbidatu. Uste dut, Erronkari bailara edo izaba ezagutzen ez duen antzako oso gauza polita izan daitekela, bizikleta bat hartu eta lasaitasunean, ze gainera hori da daukagun beste ezaugarri niretzako oso baliotsua dela, gure errepideak oso lasaiak direla. Eta orduan, bizikletakin joan edozein mendatetik, edozein zonaldetik, eta lasai zoazela, egia da, badudela momentu jakin batzuk trafiko gehiago daitekela, baina orokorrean da sekulako gauza polita joatea horrelako tokitatik, ez zaude mendian, errepidean zoazelako, baina oso gauza ikusgarria da, edo bestela betete hartu, eta dauzkagun txoko guztietatik altuera hartu, eta ja pixka trebea dienentzako jeitxera ere izugarri polita. Hortxe gelditzen da deialdia, ikusiko dugu, segurro nago jendia hurbilduko dela hori dena bizitzera. Erran bezala, eskerrik asko nerekin berriro elkartzeagatikan, eta noizbaite ikusten badizut izaban eta hori dena, errango dizut, zer moduz eman dian etapa honek, eta hori berriro eskerrik asko, eta ikusiko dugu elkar. Zior baiet, oso ondo, mila esker zeri. Gero arte. Bueno, Atxer, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi eta zu? Ongi. Ni nire izena da Ibai, eta ikusten duzunagatik gaur etorri naiz honat Isabara, hemen berez, Isaban daukazue errepideko txirrindulakin egiteko, portu nahiko interesgarria, gogorra, esanguratsua, zuk ongi zautzen duzu, ez portua? Bai. Zu hemengoa zara? Isabakoa zara? Ez, Urzainkikoa. Urzainkikoa zara? Bai. Eta ikusten dudanagatikan, bizikletan ongi ekipatua zaude, txirrindula praktikatzen duzu? Ni Iruñan talde batean nago. Bai? Egueseko talde batean. Bira. Eta hor, lasterketak egiten ditut Nafarrotik. Zu nahiko gaztea zara, ze adin daukazuzuk? Bai, ni 13 urte. 13 urte dituzu? Bai. Eta ja zaude Iruñako
txirrindulari talde batean, eta zer moduz esperientzia edo lehendabiziko urtea da horrela zaudela txirrindulari talde batean edo nola? Bai, hasi nintzen aurreko urtean, eta lehenengo lasterketetan. Eta zer moduz? Ongi, lehenengo pixka bat beldurra nuen, Bai, ez? zeratik jende askorekin ibiltzen zara, Bai. eta ez da oso erreza ibili, ez delako errepidetik joan, delako más o menos zirkuito bat egin, Ja. eta bueno, ongi. Eta zuri bizikleta noiztikan gustatu zaizu edo noiz hasi zinen bizikletan ibiltzen zu? Ba, nik 7-8 urterekin, nire aitarekin, mendiko txirrindularekin, Abira? errepidetik Mata de Aiara Aiara. joaten nintzen, eta poliki hasi nintzen Ostra, eta txirrindula gustatzen zaizu, ibiltzea? Bai, orain bai. Bai, gogorra da, Oso. Gogorra da, bueno, erranduzu Mata de Aia, pentsatzen dut nik orain, nire helburua da, portua igotzea, San Martingo harria igotzea. Zu gaur entrenatzen ari zara eta erabaki duzu neri pixkat laguntzea, zatitxo bat, lagunduko dirazu neri, orain? Bai, kruzeraino, ez? Kruzeraino, bai. Zuk hartuko duzu bertze bidea, eta segituko duzu entrenatzen eta ni jarraituko dut hor. Eta gero, zaurkituko duzuk portu hau, pila bat aldiz edo igo izanen duzu, ez? Edo nola? Zein lintzakoa edo... Hau, San Martingo harria. Ba, bai. Bueno, goraino, 5-8 aldiz. Ostras! Ez ditut... Bai, Osea, joaten naiz gehiago hemendik gorantz, ez? Aha. Eta gogorra da, ez? Bai. Bai. Lehenengo partea... Bai, orain Mata de Aiaraino nahiko zelaia da. Bai. Eta gero ja aldapa. Bai. Bueno, eta gero, txirrindulari praktikatzeaz aparte, gustatzen zaizu telebistan ikustea? Txirrindularitza? Bai. Niri asko. Bai? Bai. Frantziako turra, giroa... Guztiak. Denak, Orain egon naiz Milan Torino ikusten. Ostras! Eta adibidez, orain segidan telebistan klasikak ere egoten dira. Estrade Bianche horrelako lasterketak ere gustatzen zaizkizu ikustea, ez? Bai. Zein da zure txirrindulari nagusiena edo gustokoena? A ber, baietz asmatu. Eman 3 aukera, bale? Bale. Venga. Pogačar. Ez. Ez. Primoz Roglic. Ez da ere. Ai, ama. Van der Poel. Ez da ere. Evenepoel. Ez da ere. Wout van Aert. Bai. Bai. Bueno, Van Aert eta Vingegaard, biak. Vingegaard bai, Bai. Biek Bisma taldekoak. Bai. Eta zergatik gustatzen zaizkizue adibidez, bi horiek edo gustatzen zaizue nola egiten duen bizikletan korri edo... Bai, eta ere bai, nire aita guai gustatzen zaio, Pogačar. Eta kontraria eramateko Bisma gustatzen zaio. Bueno, pues Zuraiak ikusiko du, segurazki bideo hau, así que... Osea, Zuraitari gustatzen zaio Pogačar. Bai, eta Ayuso. Ayuso ere bai, claro. Bueno. Jo, pues ze ongi, 13 urtekin eta hor jarraitzen duzu, gogorra izango da, entrenamendu, txirrindularitza beti erranda oso gogorra dela. Bai, Eta zu prest daude, hori entrenamenduak eta egiteko eta hori dena prest daude, gustatzen zaizu. Bai, bueno, lehen sufritzea ez zitzaidan ezer gustatzen. Eta bai, ibiltzea txirrindulaz zitzaidan bai asko gustatzen. Baina orain ja sufritzea gustatzen zaitizkat gehiago. Claro. Eta ja hobeto. Hemen bizitzen urtzainkiko arranduzu zarela zu, ez? Bai. Hemen mendi inguruan gaude, hemen neguan elur pila bat dago, praktikatzen duzu ere bai txirrindulaz aparte
bertze kirolen bat edo hola, elurrarekin zer ikusia daukana? Bai, nik eskiatzen dut, Bira. Club Pirineos taldean, Aha. da hor nago eskiatzen, Jo, oso gustora. Ze ongi, neguan eskia, igual txirrindula, neguan ez da hainbeste gogoko, ez? Temperaturagatik eta Bai, hotz asko. eguraldiagatik, hotzarengatik. Baina, bueno, joder, así que a tope zabiltza, kirola egiten, ongi. Ze ongi. Bai, Bueno, pues, a ver, noizbait ikusiko zaitudan UAen edo, Bisman edo, zuregatik Bisman, zure aitarengatik UAen hobe, ez? bai. Pogatxarrekin. Bueno, Pogatxar. nina hondian naizenean Pogatxar zu retiratuko handia da. zaudenean, Pogatxar ja igual da zure nagusia, zure direktor, Ja, edo horrelako zerbait. Pozten naiz pila batzu ezagutu izanaz, zeren, horrelako kirol bat nahiko sufritua, gogorra, izateagatik eta ilusio hori izatea, iruditzen zait niri nahiko positiboa eta haizu. Gustukoa baldin baduzu, aio! Mira, ditugu lehendabiziko jarraitzaileak eta ateri izan zara zure aitarekin hola Frantziako turra edo Espainiako itzulia, zeren Espainiako itzuliko orain dela 2 urte edo ez dakit etapa bat hemen bukatu zen. bai, eta ere bai. Eta urten ere berriro bukatuko da etapa bat hemen. Bai. Larrako igoeran eta hor, aurreko guain dela 2 urte edo, Renko Ebenepulek irabazizun, eta egon zinen hemen ikusten. Bai. Seguro baietz, ez? Bai. Bueno, Eta ere bueno. bai, orain dela 3 urte Tour de Francia. Baita ere, pasatu zen, Jo, Zaudetean. gozada bat, ikustea baiet, zuzenean, Bai, bai. Ze abiadura, Bueno, hemen ikusten dudanagatik ja, zuk hartuko duzu hemen eskuin, hemen igoko duzu Puerto Los Navarros dela Aragoiko baiadara pasatzen zarena, Lintzako refugiora, eta ni jarraituko duzu zen, ez? Horrela da, ez? Bai, Bueno, pues atxer, eskerrik asko, no. eta placer bat, animo, eta berri ikusten zaitudan noizbait ere telebistan, eta nik errango dut, nik berekin egin nuen isabatik oneraino. Venga, Bueno, eskerrik asko, agur. Gero arte! Ado. Bueno, atxer utzi dut eta ni orain segituko dut erran bezala Antzinera. Portu gogorra izango da Antzinetik. Lehendabizi Mata de Aiaraino nahiko lasai. Eta gero portuaren hasieran ikusiko dugu, joango nahi xoabe. Eta espero dut, pues, bistak eta gauzak ikustea. Así que orain segitu nerekin. Eta guazen ikustera ber zer ematen zaigun. Venga, guazen. Hortxe Larra Belagoako kartela. Baiara bastante luzia. Atxer ja atzin utzi dut, gaixu gaia egongo da ja maldagoiti, seguramente. Eta ni ja okerrez banago, portua, bai, hemen ja bukatzen da nere lasaitasuna. Así que hemen ja hasiko naiz. Hemen Mata de Aian nago, eta hemen ja hasiko naiz ja portua goitzen. Pauso. Juan Pito Benta, Belagoako refugioa berria egin dutena, berritua. Gero El Ferial eta La Contienda, eski estazioak. Eta gero ja ber portua. 26 kilometro Isabatik gotxi, portu gogorra, así que a ver.
hasi gara. Bazen. Hasita segidan, malda potentea. Hemen ja biztak dire politagoak. A ber, hemen uste dut ja La Kartxela mendiak eta ikusten dituztela. Bar restaurante Juan Pito Ira lehendabiziko helburutako bat, ari naiz egiten. Eta egin behar dudana da joan hemendik. Joan behar naiz ezker. Iopa! Ikusiko dugu Juan Pito jatetxe famatua. Baiara, merezi du, Ze polita. Txamantxoia. Mira, Juan Pito. Segituko dugu. Hemen ja, bastante goitin nago, Juan Pitoko jatetxe atzen utzita, banekin, justo guain Belaguako refugiora aietu baino lehen, hemen, guain ez duzu entzeman, baina ikusiko duzu guain hemen bazegon lehenago militarren asentamiento bat, eraikin bat abandonatua zegoen aspalditik, eta ikusten denagatikan dago obratan nahi die, bota dute, ez dakit zerbait emango dut buelta ikusteko, eta hola, nik ere deskansatzen dut pixko bat. A ber. Hor dena, obratan daude eta hemen dena zegoen militarren eraikin abandonatu bat, eta gaur egun ja bota dute eta ez dut uste zerbait egingo duten ikan edo, baina bueno. Nik segituko tantzinera hurrengo helburua, ez dakit zehazki zenbat distantziatara duten, baina Belaguako aterpea. Belaguako aterpea, bere garaian, aterpeak, izenak erraten duen bezala, aterpe bezala erabiltzen zen, baino bertan bera gelditu zen, itxi zuten, zarkitua gelditu zen, eraikina mantendu zuten, eta guen zehazki ez dakit, baino urte batzutan egin zuten berreraiki. Gaur egun zerbitzu ematen du, aterpe bezala, jatetxe bezala, eta bueno, egiarran nahiko interesgarria. Gogorra, Hangoitin, elurrakin, eskuinekoa, Txamantxoia, bertzaldin dago Lintzako baiara. Hori da ja Aragoi.
bizia. Belagua, aterpea. Hurbilduko naiz, pixko bat, zuek ikusteko aterpea. Ikusi, Belaguako aterpea, zahar berritua, Ebentxe, igual hobekiko ikusko ze. Hortxe, hau da deskanso bat egiteko modua. Kotxe gutxi, baina bueno, hau da, Belaguako aterpea zarberritua, ziken segitu behar dut denbora galdu gabe, bidea, bale? Venga, bazen. Bazen gotxi. Hemen poieki ari naiz zatika zuei erakusten zati esanguratsuenak ze bertzelaz azkenean tardatzen ari naizen denbora guzi hau zuei grabatzeko bideo ateriko zen bastante luzia. Atzean utzi dut Elferialeko eskiestazioa eta orain erabaki dut hemen grabatzea. Hau da, hemen Larra Belaguan daukaten bigarren eskiestazio elurraketakin egiteko, eski fondoko eskia egiteko, hemengo eraikin honetan. Familiakin ere bai udan etortzeko aukera dago, honat. Así que, bueno, leku bastante interesgarria. Ikuste duzuenagatik guain dena elurtua dago eta bueno, baino pistak dire polita-polita. Segitu barut antzinera, ja, gutxi gelditzen zait, ja, tontorrera igotzeko, gailurrara, bueno, gailurra edo portura. Así que, hemen ari naiz mantxo-mantxo, deskantsuak egiten ari naiz, ere bai. Ze azkenean ere, zuei solasteko eta hori egiteko,
iruditzen zait garrantzitsua eta hori. Disfrutatu bista, zeren bista hauek egia erran merezi dute. Eguraldiare ona tokatu zait momentuz, así que, a ber, poliki, pixko bat, a ber, zenbat gelditzen zaigun ja gailurrera aietzeko, edo portura aietzeko. Kartelez beteta dago. Hemen neguan bai udan, gauza honitz egiteko aukera pila bat dago. Pila bat. Oinez, karreterako biziketarekin, mendikoa, neguan ere. Bai, venga. Kotxe. Buah. Ja, nabari da nekatua. Hor ikusi dut kartel bat, ja frantsesez, hasi que erran nahi du, ja hurbiltzen ariko garela, seguramente, eta erakutsiko dizuet, bain bertze kamera eskutan dutela, ja, horra inez ikusten ja Frantziako kartela, hasi que, kosta, geldialdiak eta 3 ordu, igotzeko, nahiko gogorra egiarran, erakutsiko dizuet pixko bat hemengo bistak, eguraldiare tokatu zaigu agitz eguraldi ona, baina ikusiko duzue Frantziako kartela, eta nik erranen nuke ja, haietzen ari garela, han ikusten duzuen mendi hori, frenten tontor hori, Arlas mendia, hemen Frantziako kartela, así que bista hauekin erraten aldut, ja gaurko helburua lortu dutela, bueno, utzi pixko tarna sartzia, hor kartelan geldituko naiz pixko bat, zuei irakusteko, eta bueno, eskerrak emateko hor egoteagatik, kamaran bertzaldin. A ber, guazen, mapa ikustera pixko bat, haietu gara, ez dago portu bukaerako kartela, baino hemen erakutsiko dizuet orain pixko bat hemengo kartelak zer erraten duen. Ania Oño Amendi, oinez ibiltzeko bide bat, karteltxoa. Eta hemen nola sortu diren simak, ez? San Martingo harriko zonalde kastiko batean gaudenez, hemen dena, ura dena filtratu egiten da arrokazpira eta sortzen ditu horrelako kobazulo batzuk. Eta hemen larra inguruan horrelako esanguratsua da. Sima pila bat ditu hemen. Eta bueno, pues hemen ere kartel bat jarri dute nola dagoen eraikia larrako ingurua, ez? Bertzerik gabe, eskerrik asko hor egoteagatik, gaurko etapa ikusi duzuen bezala Isabatik San Martingo harrirako
etapa izan da, nahiko etapa gogorra, eskerrik asko hor egon zareten guztiei, eman dizkia zuen informazio guztiagatik, eta ja hemen aizia jotzen du haunitz eta hartuko dut betirako bidea. Así que hemen despedituko naiz, eskerrik asko hor egoteagatik eta bertze hurrengo etapa batean ikusiko dugu elkar. Gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.